Hau ur hotza da, hauekin dena sendatuko da. Eskerrik asko. Dori, pomada bat da. Jarri egunero eta aste pasa bat ondoren sendatuko da. Eskerrik asko. Agur. Ambulantzia bat, mesedez! Kaixo. Kriston zauria daukazu. Bai, pertsona bat aldapan bera gutxatu du. Mesedez. Orain ura oxigenatua botako ditu. Orain zaboia. Eta azkenik josiko dizut zauria. Joan porteriara. Kaixo Josun, aldo zelaitu nire aita? Bai, orain etorriko da. Zer gertatzen zaizu? Tripako mina daukat. Goazen medikura. Kaixo. Zer duzu? Tripako mina daukat. Zer sintomak daukazu? Diarrea, nekadura eta gaitza. Bale, gastroenteritisa daukazu. Berriro zeukitzeko egin dieta. Fruta asko jan eta ur asko edan. Medikamentu hau daukagu, hidrosol oral, laguntzen du tripako mina ez ukitzeko. Bale, eskerrik asko. Agur! Nora joango gara? Parkera joango gara jolastera. Ze ondo! Tori pilota. Txaketan jarri, mesedez. Ez gara hots. Guko mina daukagu. Etorri nigana. Sukarra daukazue. Buruko mina asko daukazue. Bai. Medikura joan nahi du. Guazen. Kaixo. Zer gertatu zaizu, Buruko mina. Eta hotza daukagu. Sukarra daukazue. Eta zer da? Hotzeri daukazu eta sukarra sintoma bat da. Zer egin behar dute? Fluimoziletan behar dute, jarabe edo pastilla. Jarabe bat, mesedez. Eskerrik asko. Agur. Goizean eta arratsaldean edan. Eskerrik asko. Agur. Beste egun batea txamarra jarriko dugu. Agur.
Agur. Agur. Atxuz! Atxuz! Zer gertatzen zaizu hasi? Atxuz! Alergia daukat. Medikura deituko du. Azkar, mesedez. Kaixo. Zer gertatzen zaizu hasi? Alergia daukat. Krema berezi bat emango dizut, Toni. Eskerrik asko. Agur.